Hemetxe, Markiñako trikitelariak hemetxe. Gazte datziak eta, hola, hola. Oitura egiten da jarraitu, perfecto. Batxean dut pintxo bat hor Miamiko pilotari edo hemen. Bere bazkaren pasatzen eta odulki pintxo bat, bai hona. Oin, zio zerre, eango niko guztera, baina lehen biziko bat, edak ito pilatzen hor du. Kaixo, Mikote? Kaixo. Zer moz? Oz, ondo. Ongi? Ongi. Zezuere pilotari edo? Ez. Ez, que hau edo Miamiko pilotariak eta mandi guto la pintxo bat jateko eta bai goxu odulkia. Bai, bai, oso, onda. Horra pilotaria ez? Ez. Bueno, pilotaria ez, baina burt behitzeko lehiak ia bai, nahi zan ezkero. Bai, bai, bai. Prez haude? Bai. Prama zautu, zautu guztu, ezta? Bai, bai, bai. Bos minutuan, galderak egin. Bai, bai. Perfecto, horren erronka onartzeko prez, bos baiet? Bai. Venga, perfecto. Venga. Arida. Bueno, zegoaz, gora igual? Ba, egin da, kuadri, behan dago. Ah, zure kuadri handa ho? Ba, egin da, kuadri handa. Ja ze, launtza biharko duzu hoz, eh? Ui, agia, bai. Agia, bai. Erraxe da eta. Venga. Gaina hemen markina eta hau zute kriston kasta. Baina, ondarrutarra izana. Azuzera ondarrutarra? Baina, markinan bizi, zazpi urtein ja. Joder, a ber, goratzen dut jadu urtein ondarrun lekeitzen dango euskara lekin, eta nahiko komedi ulertzeko. Zaztu, ondarrutarra markinan bizi dena gaina. Ordo onja, Bermeo, nahiko lan, zuki itxulpena da bota, bale? Venga. Bueno, basiko gara? Zinea kontratuko zu, ezta? Bueno, fiskal. Aktoriak emakumezkoak ere bai. Ha, izena gira. Hau bai. Debora, zein da Demi Moreen lanbidea? Demi Moore. Aktorea. Debora, jazta, nik bota izotean lehendaitzeko pista. Bai, hogei euro, oso, oso. Txalotu, fiskal. Txalotu. Txalotu, txalotu. Txalotu, oso. Ondo. Ja, lehenengoa, galdera emionero ja erantzuna bota izu. Ez zara kexatuko. Ez pizioa egitzen. Baina ez da beti horrelizaren, eh? Gazten beti beti. Ba ez pasa, eh? Lasai, lasai. Izena? Andoni. Andoni. Ta hor don ja ondarrutarra eta hemen bizidena marina. Dola asko edo? Zazpi urte. Ja, eskonduta edo? Eskonduta, semediaz. Normalian gizta semedia jotzen da amakitzen duen lekuan, eta hil edo bizi, emakume den lekuan. Bai, bapitxe ondarrutarra da baina. Ah, bine ondarrutarra. Bapitxe ondarrutarra. Men Dabara, zein motatuko pelikula da, Chihiroren bidaia. Chihiroren bidaia. Zein motatuko? El viejo de Chihiro. Zein motatuko pelikula da? Zein motatuko pelikula da? Historiakoa? Eh? Historia? Historia, bino... Ez da mota, pelikula mota. Da akzioa, fikzioa, marrazki bizidunak... Zer da? Chihiroren bidaia. Western bat... Marrazki bizidunak. Marrazki bizidunak? Bai, seguro? Denbora. Marrazki bizuna baldin badia 8 hau izara, zue semia edo. Hone, ez da bekuzte, marrazki. Bino, a ber, Chihiroren bidaiak. Ez zautzen, ez du zautzen. Ez du zautzen? Ordon, hor, semia gezintzen lagundu gehiagin. Ordon, azkenean bota duzu, izan ziteken fikzioa, ez da gizzer, zuk marrazki bizuna bota duzu. Chihiroren bidaiak. Bai, bai. Ba, bai, zuzen, ongi, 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 matematikak eta? Bueno. Ondo, aspaldiko kontuak, seguro aski. Bueno, ontsi ustabe humia, zibizkate berreskuratzen. Claro. Da, venga, lurrian, apuntau. Venga, hasiko gara, bai? Baina, nahi behuzte hemen, jarri horrela, ahorla, venga, bale. Demora, oita sortzi mila, zazpireun eta sortzi, zazpireun eta sortzi, bider oita mar. Bider oita mar. Venga, bota pinue. Haupa, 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 bota pinue hartzen. A ber, a ber, a ber. Ondo zuaz, a ber. A ber, bota? Zortziron deniro eta bat mila, berreun eta berrogei? Bai. Oia zure, azire maitza, denbora? Bai. Denbora. Ongi? Bai. Jarri txutik? Zendari, tori lariona? Tori lariona? Baina... Basu tori. Bai, ja! Seuro zaude. Ia. Zalantzari gabe. Bota jaztu bai bat ola nahiko zalantzakin. Barrak izo gauza bat. Tore hau euro. Bai, zuzen, ongi! Zortziron dero eta bat mila berreun eta berrok, ei! Ongi! Oso, ondo! Irakasle ona. Bueno, ikasle, irakasle, bai, on bai. Hau eretzen zuera zaila, eh? Ezan zaila. Zaila egun gara jarri dituko. Zatik eta geta ezin mini, eh? Bueno, berroi eta berretzi segundo. Baina gaztu zuen 95 minuta hortu. Eta ja, 60 euro patrika. Perfecto, perfecto. Olan segilek, eh? Hombre! Hai ez da bukau. Balakinek. Venga, ber. Demora, zein da gizaki baten gorputzean aurkitzen dugun elemento kimiko ugariena. Elemento kimiko ugariena. Gorputzean? Bai, zein da? Te bestela galdetu. Zein da gizaki baten gorputzean aurkitzen dugun elemento kimiko ugariena. Galdetu hortik. Bega, bixi, galdetu. Gorputzean elemento kimiko ugariena dakauena zer da? Ura? Elemento kimiko gorputzin, getzen dakauena kimiko gorputzin? Ugariena. Gu gara ura uneko irurogeita mabos. Ura izalik ez? Ura da, bauzu garran. Ura.
Elemento kimikoa da ura? Bai. Ura, ez da elemento kimiko, ura. H2O, ez da elemento kimikoa. Ura. Oxigenoa. Hau dira, eske, gauza bada ura, H2O, oxigenoa, bota bat. Zein da? Bota? Hidrogenoa. Hidrogeno, oxigeno, zein? Hidrogeno? Hidrogeno. Hidrogeno, bai? Bai. Débora. Harri betxe. Bueno, ordo, ura asko dakau eta. Hidrogeno, errandu zu ura. Bai. Errandu zu oxigeno. Bai. Errandu zu H2O. Bai. Eta azkenen errandu zu hidrogeno. Bai. Ez da git. Oxigenoa! Oxigenoa! Errandu zu, bale, errandu zu. Bueno. Zalantzara egin, bai, oi euro. Patrikana. Oxondo, venga. Baina gama berroi dituzu hor. Bai. Berroi eta denbora. Bat eta berroi eta malau. Uda txarra askotan, erantzuna asko da denian. Ni badakitzen da, baina. Baina, bueno. Bueno, baina. Ez te porta. Bueno, oxigeno gaur, bizte da bero, oxigeno sanua. Sanua, exacto, bizela. Joder. A ber, zu ondaru tarrezea. Bai. Baina ninguruko herriko ezagutuko dituzu, Mutriko eta... Bai, bai, bai. Eta hor zerratatzen den, doi dena ezagutuko dituzu. Bai. Ba hori zure honela bizango da horro. Demora, zertan zen ezaguna Patxi Paguaga Mutrikuarra. Patxi Paguaga. Patxi Paguaga. Eskubaloian. Eskubaloian, bai, jokalaria. Bai, bai, bai. Demora. Ona. Ona. Nun jokatu zuen? Portero. Azazaina. Bai, ta nun, taldea zein. Hau da, ja, patrikula da honor, eh? Porazen. Ia, ia, Nio, lehenengo maila metzat bai. Zai Barzan esan ibile. Barzan igual? Txalik, Bueno, beriatu barko dugu Googleen. Hori itzen galdea baizik eta. Zertan zen ezaguna. Eskubaloia. Bai, ondo, eskubaloia, ongi, bertu, ondo. Ondo karriko eta zabezu dituzo bintzat, eh? Ondo etorria. Bi eta iru. Bueno, hori ingaz duzu demora ardia gortu ere egin. Ondo? Ongi, eta ja, irurogei euro. Irurogei. Bueno. Demora, zein da Haizeak eraman zuena pelikularen ingelesezko izenburua. Haizeak eraman zuena. Ingelesez. Haizeak eraman zuena ingelesez. Gone with the wind. Gone with the wind. Yes. Denbora. Txalik, Zuk nun ikasi zuen ingelesa. Nire, eskola. Nire akademia berberian edo. Ez. A ber, bota. Gone with the wind. With the wind. Bai. Bai, ondo, berko, jauro, perfecto. Baina, txalotu pixka eta mentxegi zona. Txalotu. Claro. Armado iru pixar bat, taka. Ondo, ondo. Bueno, ya, laro gehi euro, ezta? Bai, laro gehi. Laro gehi, bi eta mazazpi. Bueno, jodu. Apetxu egin ondo bazkatzeko gero, eta diru, eta diru, eta diru Patrika. Gero, klaro, gero trau, gimitzateko. Demora, Eskoziako zein musika taldek hartu zuen Austriako artxidukearen izena. Eskoziako zein musika taldek hartu zuen Austriako artxidukearen, artxidukearen izena. Os, aurten BBK Live-en izan du dira. Bota pinu BBK galdeko, bixi, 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 bixi. Joder, zeinei, zeinei, zeinei. Eskozia, Eskoziako. Hey. Imutiak, Eskoziako talde bat. Eskoziako zein musika taldek hartu zuen Austriako, artxidukearen izena. Aurten BBK Live-en ibilitako. Egat, hau txaila. Ez dakit, tio. Hainbertzo joak atuta. Zeinei, zeinei, zeinei. A ber. Zeinei. A ber, bota, nuda semia. Zeinei. Semia, hemen duzu. Semia, bai, bai, zeinei, ez dakit. Replikatu. Eskoziako zein musika taldek hartu zuen Austriako artxidukearen izena. Paso. Bota bat, bestela? Bota bat. Paso. Oso zegoen adia? Paso, denbora. Ez que paso egin ezkero 20 euro galduko dituzu. Bai, da, utzen zen malute, bai. Bueno, aurten BBK Live-en parte hartu dute. Eta nik taldea askotan entzun dut. Austriako artxidukearen izen hartu dute. Eskoziarrak. Franz Ferdinand! Franz Ferdinand, oi da! Patrikara, badik amagur, badur. Zapat, irurogei? Irurogei. Irurogei, iru eta mar. Esan. Bueno, hombre! Hombre! Gure Anita Mucha Marcha, a ver! Anita Mucha Marcha. Bai, zen orden, Anita Mucha Marcha. Bueno, a ver. Demora, zein da Ana Obregoren jaiotze izena. Izen kompletua. Ana Obregon, bai, zen orden, ez? Ni puta idea. Biologoa, ez da gizien bat gauza, aktorea, orkestlea. Venga, galdatu, Ana Obregon, a ver. Dakizue, Ana Obregonen izena, benetako izena. Ana Obregonen benetako izena, inor badaki. Ana Obregonen benetako izena. Izen kompletua. Honek ere, Ana García Obregón. Ana García Obregón. Ana García Obregón, bai. Bai, bai. Ana García Obregón. Bai, A ver, Ana García Obregón.
Bueno, hiru horiek ditu. Baina orain takañoiak zer? Zer bai? Takañoiak. Bueno. Bai. Da Ana Victoria García Obregón, baina ontza de mango dut. Bai, zure ondo, ondo. Alote mi chico está también. Ana Victoria. Ana Victoria. Ondo baina, ondo. Obregón, da izen kompletua, baina. Eskerrik asko. Ana García Obregón, bueno, ontza de mango dut. Oso ondo. Ikusteko hain gaiztuak ez garela. Bueno, ni bazpare. Zuzendariari galdetu, pardon. Zuzendariari eskerrak eman. Hori, takañon. Hori da, takañon, takañon, takañon. Eskerrak bere parte, vale? Ondo. Venga, 77. Eta 80 €. 80 €. Dios, ez dutura gainditu handikan 80ko kopuru hori. Bueno, ja horrengo egin ja, eta ja 100 € iristen. Onga txaua izango zu baina. Ez, hau ez da zaila. Ez. Zuk geografia eta pixka dominatzen zu? Bueno. Pixka bat, venga. Zamara, nola daitzen da Asia ekialdeko eta Ipar Amerika mendebaldeko muturraren artean dagoen itsasartea. Asia ekialdeko eta Ipar Amerika mendebaldeko muturraren artean dagoen itsasartea. Itsasoa? Itsasartea. Oso, oso, itsasartea. Itsasartea. Estretxo. Turo, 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 turo. Deberin. Bai? Bai. Seguro? Bai, venga. Denbora. Itxasartea, estretxo entzun da, edo kanal entzun da, tak. Berin, berin. Ordon, berin da. Bai, ez da, bai. Berin, oso ondo. Wow. Berin, ongi, taka, bertzen bai euro. Oso ondo. Eun. Eun. Bueno, eta sei. Lau. Sema de pora? Lau eta sei. Ondo. Baina ikan berraita malau segundo faltan. Vale. Eta zintzia kexatu, laguntza pixko bat izan duzu, eh? Laguntza asko, eskerrik asko, Julia. Bueno, hori ordaintzeko bat izan nola, eh? Gero kaina dara puteko. Paella, paella. Vale, vale. Xardo pixka bat eta kompontuko kontu. Bai, bai, bai. Bueno, a ver, demora, zein materialarekin egiten ziren pergamoia, pergaminoak barkatu. Pergaminoak? Zein materialarekin egiten ziren pergaminoak. Animale batena izango da? Narru edo. Animale batena, abere larrua? Bai. Abere larrua, bai? Bai, denbora. Larrua hartu, ondo txukatu, sikatu. Balu, eta gero idazteko. Bere tal, eta gero gainean idazteko. Bai. Pergaminoak eta horrela egiten ziren? Ikusten, bai. Zuk, zelena, usteak erdiak ustel, dio esaerak. Bai. Baina kantzenetan, ez? Ja! Oso, oso, abere larrua, oso, oso, txalotu, emetxe! Txalotu! Ongi, ongi! Ia, xa, ondo! Jazten bat, egun da? Egun da, hoi. Egun da, hoi euro. Lauta horita bat. Ondo, ondo! Dios, primeran. Bueno, a ver, demora, esan Laisa Mineliren aitaren edo amaren izena. Laisa Mineli. Osta, amaren edo aitaren izena. Laisa Mineli, aitaren edo amaren izena. Hau. Zilaitez. Ama, ama, oso zegoena, jare, bai. Baina... Jo, lin. Zai, zai, zai. Baina, baina, hori segundo falta. Laisa Mineli nahi izena. Aita edo amaren izena. Del paro de la madre de Laisa Mineli. Aita edo ama. Aita edo ama. Norraine jangin dut. Zai, zai. Edo bota. Mineli, Mineli, atxa Mineli. Izena. Aita, Mineli. Mineli da bizena. Pietro Mineli. Pietro Mineli. Seguro, botako, demora. Bota. Ui, ye, mira. Ah! Osta, osta bintzat, 5 minuto, deitza demora barruan. Bueno. Eta zu esan duzu, Pietro, Pietro Minelli. Pietro, bota duzu batola... Bueno. Ba, ama da, Judy Garland. Da, Judy Garland. Judy Garland, osta ezaguna. Eta atxa, Minelli, Pietro, ez Vincent Minelli. Ah, ez zepena. Oh! Baina, baina, rando, Judy. Judy Garra bazeki er, zuzendari, esan diota bazeki er. Ez gari zen zuzendaria, Judy Garra bai, esan dut, esan dut. Bai, bai, Judy Garra. Oso ezaguna, Judy Garra. Bona behar, ja, demora hortu da, 5 minutu aia hortu da. 1 €? 1 €? 1 €, xa! Halo! 1 €! Toma! A ber, gauza bat. Gure takañoiak esan du, zuri esatu gauza bat. Zein da, gorputzen elemento kimiko ugariena, baina esan duzu hidrogeno. Bai. Eta ez dut ontzat eman. Bai. Eman dut ontzat oxigeno. Bai. Bueno, bagizkina, hidrogenero bada. Bai. Kendutako 20 €, gehi, merezi dituzunak, bertze, 40. Eta guztira? Bat, bi, iru, lau, bost, zei, zazpi. Eunta berrogei euro! Eunta berrogei euro! Oso ondo! Toma, ya! Oso ondo! Ba, hidrogenoa ondo dago. Oso ondo. Bueno, eunta berrogei euro. Bai. Ba, nahi zan ezkero, bagizu, bikoitzala ez errez. Baina ez daia galdera mota. Osa ez da galdera bizik eta proba. Proba gainditzen duzula, bikoitza lortu. Baina ez pauzu gainditzen,
dena galduko duzu. Zeuneaz, baka, diagentien bitateko. Bai, horrekin da planto, egun tabarro egin nahikoa. Bai, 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 egun tabarro, euro, txalo, bero bat, oso ondo. Jakintxoa eta lehenak ere jatorra. Oso ondo. Eta eskuzabala. Zerbain, paella eta zagardona zuere konturaz. Ondan, danontzako, mitan egin bitateko. Guztiok? Guztiok. Presatzea baita bazkatzeko. Bai, bai, zelo izan, bai. Txante. Bala, eh? Baka, bai, denontzat. Denontzat, denontzat. Bona, eman al stop eta bazen bazkatzea. Venga, bera. Bernat nun gehiatu deba.